Kaixo eta ongi etorri. Inoiz sentitu duzue hori? Dena galdu duzuen sensazio hori? Eta ez jakitea nola hasi berriro? Beno, gaur, hasieraren gutuna izeneko istorio txiki baino oso endartsu baten bidez, galdera horri erantzun bat bilatuko diogu. Eta ez da ohikoa, Prestaena zuen ikuspegia pixkat aldatzeko? Galdera hau, denoi tokatu zaigu noizbait ez da. Lana galtzen duzuenean, harreman bat bukatzen denean, zure proiektu batek utz egiten duenean. Hortzi zaude, hutsune horren erdian, eta nola hasten da berriro? Bada, istorio honek bide bat erakutsiko digu, baina ez pentsa ohikoa denik. Baina kontuz, ez esperatu hemen 5 pauso hasiera berrirako estiloko aholkurik. Ez, kontakizun honek ez digu esango zer egin behar dugun, baizik eta nola pentsatu beharko genuken. Ikuspegia aldatzea proposatzen digu, eta horixe da gakoa. Goazen ikustera nola egiten duen. Goazen historiaren muinera, hor dugu A, gude protagonista. Eta A deitzen diogu zergatik, bada, ak, zu, ni edo gutako edonor irudika dezakelako. Imaginatu, dena galdu du, eta gela utz batean dago, geldirik. Gainera, hasiera berri baten presio itogarria sentitzen du. Ezaguna egiten zaizue sensazio hori? Horri zuri baten aurrean egon eta erabat blokeatuta sentitzea? Horixe da. Eta ahotik ateratzen zaion lehen gauza susurla bat da ian zuten ez dena. Hasiera, hitz bakar horretan denarago. Egoeraren pisu guztia, bere obsesio bakarra, nola raio hasten da berriro zerotik. Eta zer egiten du? Bere lehenengo ekintza, bakardadean, letra bakar bat marraztea da. Lehenengo letra. Eta honek zer simbolizatzen du? Denok azteari buruz daukagun ideia hori. Beti lehen pausoa eman behar dela. Baina, pentsa ezazue, zer gertatzen da pauso hori emateko indarrik ez daukazunean? Edo ematen duzuenean, baina konturatzen zarenean, ez zaramala inora. Eta justo orduan, eszenan beste ahots bat agertzen da, uz deitzen da. Izenak berak badut zerbait arraroa, ezta? Baina adi, hau ez da pertsona bat. Uz gure barruan daramagun indar horri da, geldiaratzen duena, bere iraganeko mamuan nolabait esateko. Utzaren izaera, kaos utza. Ez da gai letrak ondo zenbatzeko ere. Eta horixe da, hain zuzen ere, gure barruko ahoz kritiko hori, ezta? Beti gure iraganeko porrotak gogora ekartzen dizkiguna, gure zailakeran hasiak, dena aurrera egin ez dezagun. Eta zer da barne gatazka horren emaitza? Blokeo erabatekoa, iraganeko porrotorien oroitzapenek nahasmena besterik ez dute sortzen, eta aurrera pauso oro ezinezko bihurtzen da. Gure barruko autosabotatzailea da, besterik gabe. Besti hor, oztopoak jarraitzen. Eta hemen dago gakoa, kontuz. Ez da kanpoko esai bat. Ez, gu geu gara, gure barneko gatazka da. Izan ere, datu interesgarri bat. Zerbieraz, gidoiaren jatorrizko hizkuntzan, hitzak ondoan esan dezake, baina baita kontra ere. Eta horixe da ezta? Beti gure ondoan dagoen ahots hori, baina ia beti gure kontrari dena. Orduan, erabat galduta dagoenean, kaos horren guztiaren erdian, agertzen da. Emakume zahar eta jakintzu bat. Agian esperientziaren simboloa da, nork daki. Baina ez dator erantzun errazekin, Ez. Asmakizun bat dakar, gida kriptiko bat, baina erabakigarria. Eta entzun zer esaten dion, haren mundu guztia hankazkora jartzen duen esalia. Pentsa zazue zuek ere une batez honetan. Nona da posible hasiera bat ez egotea hasieran? Asmakizun bat ematen du, ezta? Bada, asmakizunaren gakoa hitzonetan bertan dago. Potxetak. Zerbieraz, gidoialen jatorrizko hizkuntzan, hasiera esan nahi du. Ez dio erantzuna mastekatuta ematen, ez, bidea erakusten dio. Misterio guztia hitz horren barruan eskutatuta dago. Baina kontuz, ez du lehenao letrara puntatzen, pera, ez. 6. doa zuzenean, T letrara. Zergatik, zer demontre du berezia letra horrek? Benetako bilaketa, orain hasten da. Eta hemen dator errebelazioa. Benetako abia puntua, benetako hasiera. Ez dago hitzaren hasieran, bere inflexio puntuan dago. Kontua ez da lehen pausoa ematea, baizik eta norabidea aldatzen duen une hori, une erabakigarri hori aurkitzea. Eta pista horrekin, hantak bere estrategia guztiz aldatzen du. Utzi egiten dio hasieratik idazten saiatzeari.
Bere helburua jada ez da aurrera egitea, baitzik eta bere zentroa aurkitzea. Kontzeptu aldaketa erabatekoa da. Eta orduan iristen da historiaren une magikoa, klimaxa. Ivy, letra bat jartzen du orriaren erdian. Zirkulu perfektu bat. Eta batean, puf! Zirkulu hori ispilu bihurtzen da. Eta barruan, zer ikusten du. Uzren itzal kaotikoa. Baina jada ez dio beldurik ematen, ez da mehatxo bat. Eta hotz hori, lehen kaotikoa zena, eraldatu egiten da. Orain mezu argi bat ematen dio, bakarra. Begiratu, barrura. Errebelazio horrek haren mundua goitik ebera aldatzen du. Pentsa, ez da jada estilazio, kanpora begira esita estilazion saiatzen. Ez, orain barrura begira dago. Kanpoko ekintzatik barneko behaketara pasatzen da. Aldaketa izugarria da. Eta eraldaketa erabatekoaga. Lehen gela utz eta antzoa zena, orain ure dalontzi soil batekin betetzen da, baina bizia du. Letra nahasien kaosa orain barneko argitasuna da, eta kanpoko esfortzu nekagarri hori barneko gelditasun lasai bihurtu da. Bere zentroa aurkitu du eta bere mundu osoa aldatu da bereekin. Eta hau lagunok, errenazken lezioa da. Historiaren bihotza, labur bilduz. Benetako hasiera berri bat ez dator kanpoko ekintzetatikan. Ez, barneko bake horretatik dator, zure zentroarekin lerrokatzetik. Eta azkenean, aberatik ateratzen da. Baina jada ez da lehengo pertsona bera. Ez, jauna. Bizitzaz eta kolorez gainezka dagoen mundu batera sartzen da, erabat birsortuta. Eta hemen dago gakoa. Ez du bere arazoetatik ihes egin. Ez, bere burua eraldatu du. Beno, eta analizia hau galdera honekin utzi nahiko nuke, zuentzat, zutzenean. Eta bilatzen ari zareten hasiera berri hori. Ez balitz kanpoan eman beharreko pauso bat, eta barrualdera begirada bat besterik ez, balitz? Pentsa ezazue. Agian erantzuna ez dago aurrean, agian barruan egonda denbora guztian.